badakik gaurkoa egun hantie dana zuretzat. Eta mungiaren txape bai? Egon tranquil, ondo prestaute zauzeta. Geur lortu behar duzuna ez da erreza, baina posible da. Garai baten sinetxu, auzolana oikoa zan, akordatena zelan auzokoak alkarri lagunten geuntzan. Gaur egun ostera, emoten do bakoitzak bere burua jaboteagaz nahikoa eukola. Nork bere interesak korde eta kitu. Horixe da zuk aldatu behar dozuna. Herri bat gara, ondo baino boto dakizu, eta jenteak astuta daukan hori, zeuk ekarriko dozu barriro mungiara. Gaztea zara baina, adoretsua, ausarta, eta ideak argi dekozuz. Indarrak batu, adostu, eta proposatutakoen ganean, danon artean erabakiko dugu zer dan honena, mungiarentzat eta mungiarrontzat. Danon artean jagon, eta eraikiko dugu herria. Guztion interesak hartu behar dira kontuan, eta horretarako danok hartu behar dugu parte. Hain erreza emoten badau bere, zano gatza izaten da lortzen. Baina horixe da parte hartzea, orain zure txanda da. Ez eukidudarik, izen zaitez zu zeu. Egin berba, entzun, eztabaidatu, ulertu, izan zintzoa eta hartu parte. Holantzen lortuko duzu zure herria zure moduan hasten joatea. Egon lasai, maitea, alboan okiko nuzu eta, zure ondoan. Aldodan guztian laguntzen, konfiantza osoa daukat zugan, eta seguru egon, mungia pere eukiko dauela. Baietzein!